Oso ondo prest balin bagaude, hasiko gera, egun guztioi. Gaurko gure agerraldi honen, Maribel Bakero eta Bion agerraldiaren helburu nagusia da aneztasun plana jarri genuen martxan Foru Aldundian aurten urtarrilaren bueltan, eta orduan, azkenean plan horren lehenengo urtebeteko ibilbidearen ebaluazioa egin nahi genuke, eta gainera, atzean ikusten duzuen bezala, martxan jarri dugu gaurtik aurrera jarriko dugu martxan elkarlekuak kanpaina, eta hori sartzen da bete-betean aniztasun plan horrekin eta bere helburuekin. Beraz, gaurko komunikazioak bi helburu nagusi edukiko lituzke. Nere funtzioa komunikazio honetan da marko orokorra ezartzea, eta hortik aurrera Maribelek aipatuko ditu xehetasunak. Zein da irakurketa orokorra? Guk garbi daukaguna da Gipuzkoa lurralde anitza dela, aniztasunak hainbat aurpegi ditu, baina besteak beste badauka zerikusia sexu orientazioarekin, dauka zerikusia kultura, erlijio, etniarekin, dauka zerikusia baita ere jatorriarekin, migrazioarekin, hainbat eta hainbat kolektibo daude diferentea direnak, eta horrek sortzen du pixka bat aniztasun eskema oso komplexua eta oso aberatsa gure lurraldean. Guk uste dugu baita ere, aniztasun horrek irikitzen diola atea, arriskua irikitzen diola baita ere diskriminazioari. Beraz, gure planak, aniztasun planak, horrek hartzen du dibertsitatea balio bezala eta aurre egin nahi dio diskriminazioari. Orduan, ze enfoke daude? Asko daude irakurketak, eta guk egin genuen hasieratik gure bizikidetza plan horrek nahi zuen azan batipat etxe osoa inkorporatu. Beraz, departamentu bakoitzak, sail bakoitzak dauka bere ikuspegia. Adibide bat jartzeagatik, gizarte politiken arloan, gaur bertan zutargi tailerretan egon gea Lasarte horian, eta hor dago, bazterkeria arriskuan dagoen kolektibo oso importante bat, migranteak kasu askotan, eta hoiei bizitza duin bat bermatzeko, ibilbide personalizatu eta lanbide bat edo lan almen batzuk emateko estrategia daukagu elkarrekin izenekoa. Gizarte politikako Maite Peña diputaduak burutzen duena, baina horrek eragiten dio baita ere eta sartzen da gure plan honetan. Beraz, bizikidetzaren ikuspegitik, aniztasunaren inkorporazio positibo baten ikuspegitik, hau garbi daukaguna da etxe guztiak eduki behar duela bere ekarpena eta bere enfokea. Orduan, nire partetik behintzat, azpimarratu nahi nuke, guk egiten dugun honek daukela irakurketa politiko oso sakona. Ez dugu ahaztu behar, mundu guztian dagoela bildur olatu bat, xenofobia olatu bat, populismo olatu bat, eskuin muturreko ikuspegi bat, beldurra sartu nahi duena gure gizartean ezurretaraino. Eta azkeneko esponente izan zen, adibidez, Vox alderdi ultraeuskundarraren azkundea azkeneko Andaluziako hauteskundeetan. Guk uste duguna da, aniztasunaren inguruan bi ikuspegi nagusi daudela. Batak, populismoaren eskutik, xenofobiaren eskutik, nahi du lortu gizartea beldurtzea eta aniztasunaren inguruan irakurketa ezkor bat edukitzea, eta beste irakurketa bat, justo kontrakoak nahi duena da, aniztasun hori modu positiboan bideratu gizartean, eta elkarbizitzaren inguruan urrats importanteak eman. Guk uste dugu, Gipuzkoa ia 100% bigarren eszenarioan dagoela. Gipuzkoak nahi duela elkarbizitza sakondu, aniztasun hori behar dan bezala modu positiboan aurrera atera, eta beti esaten duguna, eta niretzako hori behin eta berriro aipatu behar da, Gipuzkoa lurralde solidario badala. Eta solidaritate horrek beraz behar duela bere bidea. Eta bide horretan urratsak egin behar ditugula elkarrekin. Gizarte osoak, eragile publiko eta guretzako Gipuzkoan daukagun hirugarren sektore horren indartsu horrekin. Beraz, gure partetik behintzat urtebeteko ibilbidea egin dugu, ibilbide horretan urratsak Maribelek aipatuko ditu orain baina nik azpimarratu nahi nukena da gure ibilbide instituzional hau, gizartearekin batera, dijola bete-betean eta zuzenean populismo, ultraeskuindar, xenofoboaren kontra. Guk aurre egin nahi diogu, gizarte osoak aurre egin behar dio bildur horri, bildurra txertatzeko alegin horri. Azkenean, Gipuzkoak oraindik ere bizi dauka, 20. mendeko hasieran, gerra zibilaren inguruan, Europan egontzen fascismoen, nazismoen eta frankismoen hazkunde hori.
Eta guk ez dugu inondik errepikatu nahi esperientzia hori. Guk txertoa daukagu ja. Eta beraz, ikusten dugunean eragile politiko batzuk indarrean datozela gerozta gehiago mamu hori berpiztu nahian, guk horri aurre egin nahi dugu modu positiboan eta instituzionalki estrategia garbi batekin. Eta plan honek nik uste ematen digula horren arloan irakurketa oso eraginkor bat, justu estrategia horretan aurre egiteko. Y simplemente subrayar el hecho de que tanto sería, bueno, al final hablaríamos de un plan de convivencia en la diversidad del conjunto de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Hablamos de un año de andadura y pensamos que aquí tenemos una clave muy importante para el futuro de Guipúzcoa. Pensamos que el hecho de que el conjunto de la Casa de la Diputación, con sus diferentes departamentos, se incorporen a esa estrategia para lograr una Guipúzcoa solidaria en la que diferentes personas de diferentes colectivos, ya sean de etnias diferentes, culturas, orígenes, incluso de opciones sexuales diferentes, puedan convivir de un modo absolutamente normalizado. En Guipúzcoa eso es posible, es viable y además es el principal instrumento que tenemos para hacer frente a ese brote que además en este momento se ha consolidado ya de xenofobia populista y de extrema derecha, que lo que pretende fundamentalmente es asustar a la ciudadanía, asustar ante la diferencia, ante los diferentes y las diferentes, y ese miedo utilizarlo luego para conseguir réditos políticos. Nosotros estamos convencidos de que Guipúzcoa ya está vacunada en contra de la xenofobia, de la extrema derecha, en contra del populismo. Todos y todas en Guipúzcoa somos muy conscientes de aquella experiencia absolutamente traumática que vivimos en el siglo XX, el auge de los fascismos, de los nazismos, de los franquismos que vivimos en Europa a comienzos del siglo XX, y que eso precisamente tiene que ser el principal antídoto para que entre todos y todas, administraciones públicas y sociedad organizada y en general la ciudadanía, hagamos frente a esa ola de populismo y de xenofobia de extrema derecha. Somos muy conscientes de que eso va a requerir un trabajo específico, que nos va a requerir a todos una implicación. Hoy estábamos, por ejemplo, de la Sarteoria, en los talleres de Sotargui, hablando y conociendo in situ una experiencia de inserción laboral de personas en riesgo de exclusión, muchos de ellos de origen inmigrante. Pues bien, ese trabajo, esa incorporación, tanto de la administración pública en sus diferentes áreas como del conjunto de la sociedad organizada, del tercer sector, de la ciudadanía en su conjunto, es absolutamente necesaria para que consigamos una integración, una socialización, al final una inserción de las personas en riesgo de exclusión en el territorio de Guipúzcoa, que es uno de los colectivos que pertenecen a todo ese crisol de diversidad que tenemos en el territorio de Guipúzcoa. Desde luego, hacer frente al miedo con un trabajo positivo, con un conocimiento mutuo. El Carlekuak es una campaña que precisamente pretende incidir en eso, en que nos conozcamos, en que nos pongamos caras y ojos unos a otros, para que precisamente hagamos frente a ese intento para atenazarnos con el miedo, ese miedo que realmente en este momento está dando réditos políticos que nosotros desde luego no podemos asumir en el territorio. Eta hortik aurrera, Maribelek egin du bere irakurketa. Maribel. Mila esker, egun on guztioi. Nik saiatuko naiz planaren lehen urteko ibilbide honen lehen zartzela batzuk ematen. Bi arrazoi nagusiagatik esaten genuen plana laburra izango zala, 2 urtetako plana izango zala, epealdi laburra planetan. Zergatik, plan berritzailea dalako, plan oso berritzailea zen, eta da oraindik ere diskriminazioaren kontrako ekimenetan oinarritzen dena, eta bestetik, diputatu nagusiak ondo esan duen bezala, instituzio guztiaren implikazioa behartzen zuena, koordinazioa behartzen zuena, zeharkakotasuna garatzeko beharrezkoa izango zen plan hau. Eta bestalde beste gauza batengatik, aniztasuna ez dalako estankoa, aniztasuna eraldatzailea da, gizartea eraldatzen du, batez ere anistasun kulturalak edo identitarioak. Orduan, horrek eskatzen zigun alako esfortzu berezi bat egitea eta egunero adaptatu behar izatea, egokitu behar izatea gure politika publikoak anistasunaren mugimendu horri.
Beraz, etengabeko berrikuspena eta egokitzapena eskatzen du aniztasunak, eta horretan saiatu egin gara. Aniztasunaren inguruko planak eta politikak beharrezkoak dira, eta horrela sinisten dugu, eta politika hauek garatzerakoan giza eskubideak eta kudeaketa demokratikoa hizpide izan ditugu. Nolabait aniztasun plan honek kultura politiko demokratikoarekin bat egiten du, ze gizartearekin elkarlanean egin behar dugun plan bat da, entzute aktiboa eta gobernantza kolaboratiboaren markoan egin behar duguna. Eta horretarako herritar sendoak behar ditugu, herritar sendoak eta kritikoak. Nolabait azkeneko mugimendu sozial hoien edo xenofobiari aurre egiteko edo populismoari aurre egiteko sendoak behar dira izan Gipuzkoar herritarrak. Planaren balantzeari dagokionez, planak 5 lan esparru planteatzen zituen: ikerketa, prebentzioa eta sentsibilizazioa, formazioa, parte hartze eta elkarlekuen sustapena eta etxe barruko koordinazioa. Ikerketari dagokionez, plana diseinatzerakoan konturatu ginen zenbait eragileekin kontaktua aukita gero, ezken euskagula azterketa nahikorik guri politika publikoetan aniztasunaren begirada ondo txertatzeko. Beraz, hori dela eta elkarteekin batera zenbait azterketa burutu ditugu 2018 urtean zehar. LGTBI taldeko pertsonen ikerketaketa eginda, etxeko lanetan aritzen dire emakume migranteena ere, eta baita ere oso ikerketa esanguratsua egin dugu hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzak egitatuta soziolinguistikako klusterrak amaitzear dagoena, eta hau da hizkuntzaren aniztasunaren ingurukoa. Jakin dezazuen Gipuzkoan momentu honetan 100 hizkuntza baino gehiago hitz egiten direla. Beraz, horrek badu reperkusioa, hizkuntzaren atzetik ere identitate bat egoten da askotan eta kultura bat egoten da, eta horrek ere hori oso importantea da hizkuntza horien atzean ze pertsona dauden jakitea. Baita ere ikerketa zehatzetaz aparte, eragileen ezberdinen arteko foroak sustatu ditugu, eta horietako asko etorkizuna eraikiz gunean burutu dira. Besteak beste, gurutzatzen diren diskriminazioak foroa biltzenekin batera, eta arrazakeriarekin etxebizitzara sarbidea eta diskriminazioa hausnarketa foroak sustatu ditugu. Nazioarte mailako foroetan ere aritu gera, nolabaitxe nazioarte mailan dauden praktika onak zeintzuk diren ezagutu nahi izan ditugu, eta hortaz aparte baita ere elkartrukeak izan ditugu Ganteko udalarekin, Erlai Europar sarearekin dugun harremana ere areagotu egin dugu, eta UCLG sareak antolatzen dituen zenbait foroetan parte hartu dugu. Azkenekoa, Bartzelonan ospatu berri den giza eskubideen aldeko gobernu lokalen tailerrean izan genuen partaidetza. Prebentzioari dagokionez eta gaurko kanpaina horren parte bada ere, planean 2 helburu izan ditugu. Alde batetik gizarte gaitzazpen egoerak eta berdintasun ezak identifikatzea, nolabaitxe arrisku fokoak identifikatzea beharrezkoa da hauei aurre egiteko, eta sentsibilizazio kanpainak. Honela, Gipuzkoako migrazio panoramika eguneratuak izatea izan da gure helburuetako bat, ikuspegik egindakoa azkena, urtarrilean ezagutaraziko dugu, baina datua emateagatik 2018ko urtarrileko batean 9,5koa zen jatorri etorkina zuten Gipuzkoarren kopurua. 68.988 pertsona, eta hauek izango dira hein handi batean 100 hizkuntza baino gehiago aberastasun hori gure lurraldera ekartzen dutenak. Kanpainei dagokionez, aniztasuna txertatu kanpainarekin eman genion hasiera, batez ere gaztei zuzendutako kanpaina bat izan zen hura, elkarlekuak gaur aurkezten duguna, eta baita ere egin ditugu kanpaina konkretuak egun seinalatu batzuen inguruan. Hezkuntzan, azkenekoz, gainez, abenduak 10ean giza eskubideen egunean sari eman genuen bideo lehiaketa hortara aurkeztu ziren gazteak, baina egin genuen aniztasunetik eraikiz hizkuntzarako programa esperimentala. 10 eskolek, lurraldeko 10 eskolek parte hartu dutenak. Ia 400 gazte aritu dira diskriminazioaren ezagutza, gertuko ezagutza jaso dutenak. Eta gogoratuko bazerate ere, bertara joaten ziren zenbait kolektiboetako pertsonak beraien testigantzarekin diskriminazioa zer den gaztei esatera.
Orduan, baita ere beste programa bat badugu Gazteei zuzendutakoa, Demogazte deitzen dena, eta hau kultura politiko demokratikoarekin bat egiten duguna, batzar nagusiekin koordinatuta eta elkarlanean garatzen ari garana, eta aurtengo gaia migrazioak izango dira. Pentsatzen dugu, ariketa politikoa eta demokratikoa egitea oso importantea dela adin tarte horretan. Prebentzio eta sentsibilizazioaren atalean kokatzen dugu ere udalekin eta eragilekin dugun lankidetza. Guztira, 2018 urtean, 18 udalerrietan jaso dute diru laguntza diputazio hontatik eta 31 elkartek. Eta aniztasun inguruko programak garatzeko izan dira diru laguntza hauek. Eta formazioari, batez ere, udal teknikari, politikari eta eragilei bideratu diegu formazioa, hausnarketarako eta formaziorako formantu berrien bitartez, pertsona refuxiatuak eta komunikabideak jorratu dugu, generoa eta dibertsitate funtzionala eta bestelako diskriminazioak. Elkarbizi sarearen bidez, elkarbizi sarea dakizuen bezala Gipuzkoako udalerriei zuzendutako sarea da, biltzen dira bertan 41 udalerri inguru, eta horietan ere formazio saioak ere egin izan ditugu. Elkartzeko eta parte hartzeko gunen esparri hori dagokionez, Gipuzkoako Foru Aldundiak beste instituzio eta elkartekin elkarlanean zenbait sare eta foroetan ere parte hartu du. Errefuxiatuen instituzioen arteko mailan parte hartzen dugu, bai Eusko Jaurlaritzak deitutako mailan, baita lurraldeko mailan, mai hori guk deitzen dugu, eta bertara eragile sozialak eta baita ere udalak gonbidatuta daude. Baita ere parte hartzen dugu igaro bidean daude migranteen krisi humanitarioaren baitan sortutako maietan, ados batzordean, berdin sarea, sosarrazakeriarekin sortutako sarean, eta udalekin lehen esan dudan bezala elkarbizi sarean. Eta beste esparru oso importantea, oso importantea guretzako da Gipuzkoako Foru Aldundiaren barruko koordinazioa. Honetan, egin izan dugu langileen prestakuntza, guretzako oso importantea da bertako etxeko langileak prestakuntza hori jasotzea, aniztasunan prestakuntza giza eskubideen inguruko prestakuntza izatea, eta baita ere erakunden barneko koordinazioa eragin dugu departamentuen arteko batzordearen bitartez. Aniztasuna etorkizunerako erronka bada, aniztasuna Gipuzko anitza da eta izango da etorkizunean ere eta seguraski areta gehiago anitza izango da. Beraz gure etorkizuneko politiketan begirada hori ere txertatu beharko dugu, etxe barruko politiketan eta baita ere kanpora begira ditugun politiketan. Eta baita ere aurten, eta hori ere komunikabidei adierazi genizuen, giza eskubideen eta botere publikoaren katedrarekin hitzarmen bat sinatu genuen giza eskubideen enfokea Gipuzkoako Foru Aldundiko politiketan txertatzeko. Eta horrek ere importantzia du eta laguntza eskainiko digu aniztasun plana garatzerako garaian. 2019 urterako zer? Ikerketen arloan, Ijitu Herriak Gipuzkoan bizi duen egoera aztertu nahi dugu eta beraiekin egingo dugu, parte hartze prozesu baten bidez, beraiekin diseinatuko dugu eta beraiekin egingo dugu. Erlijio aniztasunaren inguruko azterketa eguneratua izan nahi dugu, eta berriro ere, eta urte hasieran azalduko dizuegu, Gipuzkoar autoktonoek migrazioaren inguruan duten pertzepzioari buruzko ikerketa azalduko dizuegu. Proiektu pilotuak ere martxan jarriko ditugu datorren urtean, aniztasun kulturaren inguruan batez ere, elkarlekuak kanpainak aurra azaltzen duguna Gipuzkoako 5 udalerrietara joan egingo da lehenengo 3 hilabeteetan, oraindik guztiz konfirmatu gabe daude udalerriak, baina gure intentzioa da datozen hilabetetan 5 udalerrietara joatea. Aniztasunetik erekiz programa pedagogikoa urtarrilean ere baloratuko dugu, jakiteko ze etorkizun izango duen programa horrek edo nola egokitu beharko dugu datorren kursoetan bestelako ikastetxetara joan daitezen, eta formazio ematen jarraituko dugu. Nik amaitu nahiko nuke gogoratuz Gipuzkoa anitza dela, identitate ezberdinetako pertsonez osatutako Gipuzkoa dugula, errealitate bat dela hori, datu objektiboa dela, pertsona guzti horiek eskubide eta bete beharrak dituztela, eta izan jatorriz ezberdinak, genero identitate, erlijio edota gaitasun funtzional ezberdinak izan pertsona horiek eskubide batzuk dituzte. Gure egitekoa da anistasunaren kudeaketa demokratikoa
gauzatzea, eta horretarako denen beharra daukagu, ez da soilik Gipuzkoako Foru Aldundiako bete beharra, konpromiso hau guztiona da, bai familiena, baita ere udalena, eragilena, elkartena, guztiona. Jarraian aurkeztuko dugun, edo kanpoan aurkeztuko dugun kanpaina horretan, edo puntua behintzat hor jarrita dago, izango da, helburu hori da, nola baitxe Gipuzkoan hitza dela, antzematea, ikustaraztea, ikustea, sentitzea, ikuitzea, aniztasun hori ikuitzea, eta elkarleku virtual hori nola baitxe realitate bihurtzea. Ezagutzaren bidez, realitate bihurtzea. Gu gaur saiatuko gara kanpaina hori aurkezten, elkarlekua kanpaina. Esta campaña se trasladará a 5 municipios guipuzcoanos al inicio del año. Con esta campaña lo que queremos hacer ver a la sociedad es que Guipúzcoa es diversa, que la diversidad está entre nosotros, que la diversidad es una constatación, es un dato objetivo, que la diversidad ha venido a quedarse. Queremos ver la diversidad en positivo. Y para tener una realidad, una convivencia normalizada con la diversidad, qué mejor que conocernos, que tocarnos, que sentirnos y crear espacios, aunque sean en un principio virtuales, para que esa diversidad se pueda dar a conocer, porque aquello que conocemos, respetamos y llegamos a amar. Por lo tanto, la diversidad, Guipúzcoa es diversa y respetemos esa diversidad y hagamos un valor, y creemos que es algo enriquecedor. Como es enriquecedor que haya más de 10 lenguas, que se hable más de 10 lenguas en el 100 lenguas en el territorio, y como es enriquecedor que haya diferentes culturas en este territorio. Ez dakit galderarik balima dezueba, saiatuko gara. Bai, nire izaitain argi gelditu zertan izango da, zertan da, txamo euskeraz de berdeaz, agian erdeaz hobeto etorko zait gerorako, baina, ¿en qué va a consistir exactamente, alguna pista más, el Carleku hauek, para tener algún dato más, ¿en qué consiste la iniciativa? Bueno, la iniciativa consiste vamos a visualizar un sitio donde nos podamos encontrar en un lugar público, en la calle, un punto. ¿Sí? Un punto puede ser un banco, puede ser un espacio de juegos, puede ser una plaza. Entonces sería como una especie de encuentro virtual. Y alrededor de ese punto, en cada municipio, se pueden desarrollar y se desarrollarán acciones diferentes. Algunas las desarrollaremos nosotros, como pueden ser juegos pedagógicos o colaborativos, alguna actuación musical que refleje la diversidad del municipio. Y también el municipio lo que puede hacer es usar ese punto o la excusa de ese punto para visualizar la diversidad que existe ya en ese municipio en concreto, que puede ser una diversidad cultural, de origen, de etnia, las lenguas diferentes que se hablan en ese municipio. Lo que queremos es que el municipio visualice la diversidad de manera positiva, que la dé a conocer, que haya un reconocimiento también y un conocimiento de esa diversidad. Cuando estábamos con el estudio de la realidad sociolingüística, ¿no?, de Guipúzcoa, las personas que están haciendo ese estudio, que están finalizando el estudio, nos decían que qué importante era reconocer la lengua de los demás para que reconozcan la tuya propia, ¿no? Que es un valor el reconocer la cultura de otra persona para que a sí mismo reconozcan tu propia cultura. Yo creo que es muy importante que veamos la diversidad que existe en nuestro territorio, que enriquece al territorio y que aprendamos a convivir con ella. Sería un poco, las actividades están sin cerrar, nosotros propondremos alguna y ese municipio, teniendo en cuenta la diversidad que quiere que se visibilice, pues enriquecerá el programa con esas actividades. Sí. No. Esan dezu que el 9,5% de la población en Guipúzcoa es de origen extranjero. En miles de personas, ¿cuánto es eso? Esan dezu, baina ez eta apuntatu. Fuera del Estado, ¿no? Del Estado.
Sí, porque la extranjería va con la nación, bueno, ya sabéis, la extranjería va con el Estado. Y 288 personas. 68.288. Vale. Los datos son del 2018. Sí, de enero del 2018. Son los últimos datos que tenemos disponibles. Si nos podéis explicar un poquito cómo va a ser el encuentro que va a haber ahora, el punto de encuentro enfrente de la Diputación, el que vais a presentar ahora. Bueno, nuestra intención era nuestra intención era hacer un acto positivo a favor de la diversidad y bueno, sacar fotos, que durante un espacio de tiempo hubiera gente que se sacara fotos, ¿no? Y las colocara para visibilizar la diversidad del territorio, y iba a haber un grupo de música amenizando la campaña. Simplemente era eso, es montar el punto virtual, es decir, dar inicio a la campaña con un punto virtual. Pero bueno, no sé si vamos a poder hacerlo de una manera muy positiva. No, es que ricasco zuen. Venga, gracias.